Bai, kaixo, arratsalde on denoi, eta mila esker gurekin izateagatik. Koldo Mitxelena kulturunearen izenean ongi etorria eman nahi genizuek etorri zareten guztiei. Aurkeztera goaz Mintzalagun programaren zikloaren saio berri bat. Dakizuenez, aurtengo gaia eztabaidarako izan da hiria eta ikuspuntu desberdinetatik aztertzen ari gara, komunikazioa, osasun mentala, eta okazio honetan turismoari buruz hitz egingo dugu. Hain dela bi edo hiru urte gurekin izan dira Josep Maria Nadal eta Jorge Dioni, Vivir del turismo y morir del turismo izeneko saio batean, eta gaur gurekin daukagu Ander Izagirre eta Josu Iztueta. Gaurko saioaren izenburua turistak, bidaiariak nola jokatzen dugu besteen etxean, eta, suposatzen dezuenez, helburua da jakitea nola jokatzen dugu turistak gu garenean, ez? Horretarako, Anderrek eta Josuk bidaiaren begirada ekarriko digute, eta aurkezpen txiki bat egingo dut, irakurriko dut ezer hasteko, bazpare, Ander Izagirre kazetaria eta bidaiari nekazina da, Apeninoak, Espainia Bespan eta Europa erdia bizikletaz egin ditu, hainbat kronika eta liburu argitaratu ditu, Kolonbiako indarkeriaren biktimei buruz, Txernobilgo bizirik atera zirenei buruz, Karakorun mendikateko garraiolariak, Boliviako meategietan lan egiten duten neskatoak eta Siziliako mafiaren aurka matxinatzen diren nekazariak. Bere aldetik, Josu Iztueta autobus bat erosi zuen, 1982an, Sahara zeharkatzeko, eta 80 urtez, Nario Bitarra proiektuari esker, 2000 pertsona, baino gehiago eraman ditu Europan, Afrikan eta Amerikan zehar. Groenlandia eta Laponia eskiatzen zeharkatu ditu, eta hainbat kontinentetan zehar bizikletaz bidaia luzeak egin ditu. Eta Nilo, Baltikoa eta Mediterraneoa Piraguan zeharkatu ditu. Ikusi dezuenez, kurrikulum zoragarriak, eta beraz denbora galdu gabe, Anderri pasako diote hitza, eta hitzaldiaz goza dezazuela. Ander? Eskerrik asko, Patxi. Patxi, esan duzu gauza bat, gure artean broma bat bihurtu dena, esan duzu bidaiari nekaezina, hori aurkezpen askotan esaten da, viajero incansable. Eta gero, elkarrekin viajean gaudenean, batzutan lertuta, eta esaten dugu, si nos vieran ahora lo del viajero incansable, hori gezurra da, nekatu egiten gara asko gaina. Baina, arratsalde on denoi, eta eskerrik asko etortzeagatik. Hori, turistak, bidaiariak, hori ere, gure artean askotan esaten dugu, aldea zein den turista bidaiaria, bidaiariak eragu eta turista zeaten beste guztiak, ez? Hori erabiltzen delako zentzu horretan, pixkat badirudi eleganteagoa dela bidaiaria zarela esatea, baina ez gaude oso, ez zaigu asko interesatzen zatiketa hori, ez? Gehiago da, nola jokatzen dugun, joaten garen lekuetan, ez? Bidaiari horri buruz hitz egingo dugu. Hasteko nik esan nahiko nuke, Josu beste gauza askoren artean, batez ere, gauza guztien artean, importantena da, niretzat laguna dela, nire laguna dela aspalditik, baina beste gauza bat ere bada, niretzat izan da, bidaiatzen erakutsi dian maisua. Beste batzuk ere egon dira, baina igual nagusia edo nagusienetakoa, ez? Orain dela 20 piko urte hasi ginen elkarrekin bidaiatzen, berak antolatu zuen espedizio bat, Pangea deitu zena bere garaian, munduari bueltaka ibili ginen hilabete luzez, eta nik horrik hasi nuen, ni orduan kazetari gazte bat nintzen, 23-24 urtekoa, eta astero kronika bat idatzi behar nuen, eta Josuri esker egin ahal izan nuen lan hori. Zergatik? Bai izan Australian edo Patagonian edo viajean ari ginela, Josu ez da kazetaria, baina egiten du kazetari baten lana. Beti dauka jakin mina, besteak nola bizi diren ikusteko, eta igual Australian gindoazen basamortuan, eta 200 kilometro eta gero, herririk ikusi gabe, halako batean 40 biztanleko herriska bat topatzen genuen, eta Josuk beti topatzen zuen zerbait, begira, aborigenen irrati emisora badago, goazen galdetzera, hemengo hizkuntza zein den, hemengo kultura zein den, ze problema dauzkaten, nola bizi diren. Eta nik Josuren eskuti joaten nintzen, eta beti neukan kronika idazteko materiala, ez? Orduan nik jarrera hori viajatzerakoan ikasi dut, berak horrela egiten zuelako, eta niretzat suerte oso handia izan zen, hain gazte Josurekin viajatu ahal izateko suerte hori
izan nuela, ezta? Hasteko nik kontatu nahi dizuet istorio txiki bat, niri asko gustatzen zaidana, da Paul-Émile Victor etnologo frantses batena. Orain dela ia 1 urte, Paul-Émile Victor joan zen Groenlandiara. Bueno, etnografoa zen olako zerbait. 2 urte pasa nahi zituen Groenlandiako inuitei buruz bere ikasketak eta azterketak egiten, ez? Kultura, hizkuntza, antolakuntza soziala ez dakit oso ondo badena, ez? Eta bera kontatzen du, bueno, itsasontziz joan zen, itsasontziaren izena zen Purkuapa, zergatik ez? Oso izenburu polita, oso izen polita itsasontzi batentzat, edo beti viaje baten atzean dagoen esaldia da, ez? Zergatik ez? Itsasontzi horretan joan zen, eta niri oso bitxia iruditu zitzaidan nola kontatzen duen bere memoriatan, zer gauzak eman zion atentzio gehien iritsi zenean. Iritsi zen Groenlandiara, 1924, orduan ezagutza nahiko eskasa zen, eta berak esaten du, nik joan aurretik ikasi nituen zeuden liburu guztiak, irakurri nuen informazio guztia, eta hala ere, lehenengo inpresio bortitzena edo inoiz irakurri ez nuen gauza bat izan zen, personen usai fuertea, kiratsa. Niretzat jasan ezina zen, ze usai fuertea zeukaten inuitek. Eta hori nolatan ez du inor kontatu, oso deigarria da, iritsita lehenengo txokea da. Zergatik usai hori, garai hartan ez zegoen Gore-Texik, eta arropa impermeabilizatzeko erabiltzen zuten fokaren koipea, grasa, impermeabilizatzeko arropak eta kaiakak eta bar, ez? Nik hori irakurtzean pentsatu nuen, kazetari batentzat edo bidaiatzen duen idazle batentzat, hori helburu polita izan daiteke. Zuk joan behar duzu beste lekuetara, zure kabuz, zure zentzumen eta adimenarekin ulertzeko nolakoa den bizitza beste leku batzuetan. Eta igual beste batzu joan dira, eta ez dute kontatu gauzarik obbiona edo, auskalo zergatik, edo lotxagatik, edo atentzio faltagatik. Zuk joan behar duzu. Baina oraindik interesgarriago iruditu zitzaidan, Paul-Émile Victorrek kontatzen duenean, 2 urte geroago, ja bere azterketak bukatu zituenean, nola, Frantziara bueltatzekotan zegoela, nola erabaki zuen bere botak oparitzea auzoko lagun bati, ondoan bizi zen inuit bati. Botak oparitu zizkion, hori oso opari baliotsua izango zen garai horretan, eta Paul-Émile Victorrek kontatzen du, harritu nintzen, ze gizon horrek ez zizkidan eskerrak eman inuiten moduan, bakizu inuitek elkarri sudurra igurtziz agurtzen direla, ez, inuitak. Eta, claro, etnografoa denez, kazetariak bezala, dena jakin behar du zergatik, ez, orduan galdetu zion. Aizu, baina, ez dizkiazu eskerrak eman, opariarengatik, eta zergatik, Eta esan zion, barkatuko diazu, Paul-Émile, baina eske gizon zuriaren usai kirats fuertea daukazu eta ez dut aguantatzen. Eta esaten zion, medizina usaia zeukala, esan zion, ez? Eta Paul-Émile Victor konturatu zen, besteon usai antzematen dugula, baina guk ere sortzen dugula zerbait besteongan. Eta hori oso modernoa iruditzen zait, nahiz eta orain dela 1 urteko historia izan, ze gaur egun viaje narrazioetan, nik ikusten du liburuetan. Garai batean narrazio zen, aventurero, espedizionario txuri bat, europeo bat, gizona ia beti, mundura joaten zena gauza exotikoak deskubritu eta guri kontatzera. Eta hori zen begirada neutrala, zentrala, gu gera normalak eta beste dira exotikoak, ez? Eta orain gu ari gera, gaur bezala, eztabaidan jartzen, gu nondi joaten garen, ze eragin daukagun besteengan, nola ikusten gaituzten, turismoak, bidaia, eta horregatik historia horrek uste dut markatzen digula bide bat, ez? Literaturan asko egiten dena, kazetaritzan, viaje kazetaritzan, bakoitzak esplikatu, nundi datorren, ze ideologia daukan, nola begiratzen duen mundua, hori gero eta planteatzen dugu, ez? Orduan, honekin hasteko, Josu, ez dakit, nik bai galdetu nahiko nizuke, zuk gogo eta pila bat egin dituzu viajatzaren ondorioz, batez ere zuk esperientzia handia daukazu, ia menderdi daramazu viajatzen, eta igual hasi gaitezkitza egiten nola aldatu den viajatzea, zer desberdina den orain viajatzea, edo orain dela menderdi batzuk ze sumatu duzu garai horretan. Bueno, galderari erantzun baino lehen, ingoet, berak nigatik esan duenaren antzeko zerbait. Garbi dago adin diferentzia daukagula, izan zeke... Gaztena ni naiz. Eta behatzute dauzkanik 27 dauzkat, osea, izan itekeen aita gazte bat handarentzat.
Baina nik handet deskubritu nuen, duela 25 urte, lagun batek telefonoa eman zidan, bidai luze baten pensamendua naukan, asmoa, beti iruditu zait importantea, bidaia bizitzea bezain importantea, kontatzea, transmititzea, esperientzia hori norretentza baliagarri balima da, o didaktikoa, pedagogikoa dena dela. Eta odon, behatzi hilabete pasa genituen elkarrekin, da odon, berak ni deskubritu nindun, eta ni deskubritu nuen Ander. Eta, ikusi nuen, ze persona klasea zen, boligrafo bat beti eskura, paper bat beti eskura, serbileta altxatze zen, komunea igual, eta komunea altxatze zen, 4-3 esaldi paperean apuntatzeko, eta detektibe traza pixka batera hartzen nion. Eta gero kontuatu nintzen, ze importantea den, viaje batean, lehen banekien, baina ze importantea den, viaje baten aurreko fasea, prestaketa fasea, bere kasuan kazetari izan da dokumentazio lana, gero bertan bidaiatzean bizitzen dena, eta gero kontatzen dena. Eta baldintza bat jarri zian honetan, baina lehen ez dugu irudirik emango ez da, eta ez dugu irudirik ekarri. Eta nik esanen baino gauza batzuk eman ditzaket, eta baimena eman zian da ekarritugu gauza batzuk. Nola hemengo gehiengoa adinez zeaten gubion artekoak, seguro asko, streaming bidez daudenak ez dakigu ze perfil daukaten. Ni viaje hori bukatu zunen handarek idatzezun liburu hau, Los sótanos del mundo. Eta nik, liburu hontan, 9 hilabete elkarrekin pasata gero, deskubritu nituen, ikasi nituen, han ikasi ez nituen gauza batzuk, zen. Handarekin zuen, area juna horretik prestatu gauzak. Bertan bizitu, gerora gehiago dokumentatu, eta handikan urte, 3 bat urtera, 4 urtera. Hau idatzi zuen. Odon, galdetu diazu? Nola aldatu den viajatzea zu hasi zinenetik, zu ja 17-18 urteekin hasi zinen munduan bueltaka. Pixkat, nire etxea etzan bidaiarien etxea, nire aita, gazetan hartzaia izan zen, gero kamioizalea izan zen, eta etxean ez zegoen libururik, ez zegoen irratia bat zegoen, beste zerek ez zegoen. Eta nire etxean, zeur asko, eskolarako irakasle maisu batek eskatuta atlas bat erosi arazi ziguten, biharre baditu zarragoak, eta odon atlas bat. Deskubritu dut etxean atlas bat dagoela 73koa, osea, ni 6 urte nituenean, eta nire arrebak 8. Odon, batzen naiz, mapa gustokoa nituela, geografia gustokoa nuela, eta, gero familin gauza batzungatik ere banuen kuriosidadea kanpoarekiko, kanpoko jendearekiko, beste jende klase bat, beste hizkuntza batzuk, gero nahi baizu hori buruz hitzengo dugu. Onduan, niretzat bidaiatzea izan zen, hasieran mendi elkarte bat, eta nire gurasoak esan nahi dut, ez zaukatela autokarabana bat, ez ditutela ematen kanpina, edo ez ginela juten inora. Orduan, niretzat mendi elkarte bat izan zen, pixka bat, mendia ingurua ezagutzeko modua, eskursioan, autobusetan, Pirineoak hasieran, gero urrutixago, gero kanpotik etortzen zen jendea proiezioak eta ematera. Nire ustez, Euskal Herrian beste askok bezala hemen Antxon Iturriza dago, eta askoz gehiago daki, mendi elkarteak izan ziren, pixkat, Euskal Herria beste gauza batzuen artean mundura iriki zuten elkarteak, ez? Ez dakit, jakin mina kanpokoa, diapositatzuk ikusten ditunean, Dolomitetakoak, eta Akonkauak, edo Zerrotorrekoak, kokatu egiten dituen horiek mapan eta nolakoak, eta Himalaiako gauzak, eta ni hasi nintzenean, ekarritut hemen gauza batzuk, gaur egun eskola batea jute zeanean, esplikatu egin behar dezu, ez? Lehen argazki kamarak zertzian, eta nola arroioa jartzen zizaion, ez dakit zoi ez da esplikatu behar, arroioa, 12 argazkikoa, 14koa, 36koa, nola rebelatzera ematen zen, iritsi arte, nola aterate, danak ilunak, arrastoa daukat, ez aizen mugitua, edo, argazki erroiotatik ateratzen zian paperean kopiak edo diapositibak. Hemengo zeinek ez du euki proiektore bat. Norbaitek ez du euki diapositiba proiektore bat? Gaur egun ez dauka inork, ez? Hau zan justu orduko materia grafikoa ekartzeko modu bakarra, ez? Edo pixkat geixiago zeukatenak zinea, zinea zan 8 super 8 edo 16, ez? Hemen fotogramak eta hemen honekin ekartzen zian irudiak. Kamara super 8 edo jende batek igual erabilira familiar batekoa eukitzezun tomabistas, ez? Batek igual hemen ezautu du. Tomabistas zen etxea zen pixkat argazki kamaraino pixkat kategori
gehiago izate zen. Eta goatuko duzue, viaje baten prestaketa gaur egungo baino askoz komplikatuagoa zela. Askoz komplikatuagoa. Ni viaje luze baten prestaketa zen beste viaje bat. Ni adibidez basamortura jo nintzenean, lehenbiziko aldiz, 80. urtean, aurrena Parisea jo nintzen autostopez, han mapa batzuk erosteko eta gia bat erosteko. Osea, Afrikako bidaia zezan Parisera hango liburu denda batea junda materiala erosteko. Eta mapak, paperezko mapak asko ezagutu dituzuenak, erabili dituzuenak, giak, orduan gia bat gabetzan inor, txetik ateratzen, ia. Hizkuntza ere, gure kasuan ere hizkuntzarena berezia da, zen nik nire etxean familia ama hizkuntza izan dute euskera, gero eskola municipaletan o publikoetan ikasi nuen gaztelera, eta lehen atzerritar hizkuntza frantsesa ikasi genuen, hemengo desente bezala. Eta handege berriz, alderantziz, etxeko hizkuntza gaztelera, ikastolan euskera, eta lehen hizkuntza inglesa. Lehen atzerritar hizkuntza. Erdipurdiko inglesa, bai. Geroztikan ikasi ditu, beste metodo batzun bidez, italiera, eta beste hizkuntza asko ikasi ditu, gerora. Todun hori izan, lehen pasaporte bat eukitzeare gauza komplikatua zan. Oso komplikatua. Behar zen ditu, penales, ez dakizet, eta gaur egun pasaporte olako baten jabegea, eta eukiko dugu munduko pasaporten artean top 10. Osea, honekin bisaduri gabe, 182 herrialdetara joan gaitezke, osea, honekin. Eta hori harrigarria, guri normala iruditzen zaigu, baina harrigarria da hori ere bai. Eta lehen hizkuntzaren esan duten bezala, gia mapakin batera, hiztegi bat ematen genuen. Inglesekoa edo Noruega edo Suedia edo... Sueko da hori. Sueko, bai. Sueko-espainol. Asko egin dugu, suekoarena asko egin dugu. Ez hitz egin baino bestela, bai. Eta odun besterik etzion, komunikatzeko, mimobidez, ondarretan atzamarrakin mapak eginez, boligrafo eta paper hartuz adosteko gasolinaren prezioa, hainbeste aldatu da, niri iruditzen zait, ez dakit bizitza bakar batean nola izan gaitezkeen bi gauzen lekuko, 30 urteko aldean. Atentzioa ematen diozu, beti kontatzen duzu, zure lehenengo hegazkin bileteak zenbat balio izan zizun, zenbat pagatu zenuen, 78an? 76an, bai. Ordun lanean nik irabazten ditun 50 peseta orduko. Hilean gutxi gora bera, 8.000 peseta edola. Ikasi eta lana egiten nuen. Abioi bilete batek baliozun 40.000 peseta, Karibera jutea. Osea, 800 lan ordu. Hori pentsatu hain, 10 euro irabazita lan orduko, ezakit, kamarero bezala, 800 ordu 10 euroko, 8.000 euroko abioi bilete bat erostea bezala. Bidaiatzea asko merketu da. Gero izen polita desatea, asko demokratizatu da. Eta ondorioz, asko masifikatu da. Beraz, oain arazoa daukagu nola kudeatzen dugu, hainbeste jendek mugitzeko aukera baldima daukagu. Eta gu kanpoa joten bagea beste batzu zerratik ez dira honea etorriko. Eta gu Katalunia eta Euskal Herrian jende, ekonomikoki, aberaz samarrak ginelako eta Frantziatik gertuago gaundelako eta Europako eragin gehiago genuelako, asko ateratzen ginen Europara. Baina gaur egun, 1.300 milioi txino daude. Haien, 120 klase ertaina balima da, 260 milioi txinatar dira. Eta beste hainbeste Indiako atera litezkera mundura. Guk zer esan behar diegu bestei? Etzazu ez zuek egin guk egiten genuena? Nik ez diet esango. Ikusi beharko da, gero bida guk hankasatu genuen, honetan da igual, ez dakit, igual neurtu beharko dira, gauzatzuk egin beharko dira. Baina lehen handerek esan dut garbi. Ez da izena zer dan, da jarrera. Jarrera, portaera, edukazioa, errespetoa, gauza asko. Nik asko bidaiatu dut, baina lotxa desentere pasadet. Beste batzun portaerak ikusi, zagian nik ere izan ditut portaera itxusiak. Zer gauzatan adibidez duzu? Claro, zuk egin dituzu zure espedizioak, zure bidaiak, baina izan zera gidaria, baita ere, Nairo gitarra autobusean edo beste batzuen oporren bidaiak izan dira zure lanbide, eta joan zera, pues ezakit, Nepalera joan zera, trekin bat egitera, eta, claro, han harremana bertakoekin ere, hor badituzu hor bizipenak ere bai, ez dakit, ze jendeak nolako jarrera izaten zuenan. Bai, nik lagunekin egin ditut bidai asko,
bueno, bidaia asko ez. Bidaia asko inditut, jendeakin, bezeroekin esango nuke, non beste oporrak ziren nire lana, nire lanbidea. Orduan, hoietan gure ardura zen, gidari lana, autobusa txofertza egitea, mantenimentua, aduanak, aeroportuak, matxurak, ataskoak, denetatik. Eta hoietan ikusten duzu jendea nola portaz. Ez, asteburu batean ez duzu ja inor ezagutzen Pirineotan, igual pixka bai asteburu batean, baina 20 elkar bizitzan, eta hilabete bateko elkar bizitzan, non, bueno, gure autobusean konpartitzen genuen espazioa lotako, jateko eta garraiorako. Osea, guk ez genekin handikan urte batzutara El Conquist eta Isla de los Famosos izango zianik, baina reality showa, realidadea zan 20 lagun espazio itxi batean, basamortuan inguru arroz batean. Oso erresa da jatorra izatea, dutxatu berri eta zerbeza bat edanez Amsterdameko terraza batean. Baina zuk hori bera hartzen duzu, laborategi hortatik, handikan ematen duzu autobus barrua dutxatu gabe, aldamenean bat zurrunkaka, hautsa tragatu zeun osoa, urepela edanez, eta aduanean egun bat pasata, eta el majo, ya no es tan majo, eta el que parecía un chulito, pues ura ari jetxi zaio pixka arrokeria, eta el prepotente dago akojonau, eta claro, gauza aldatzen da asko. Baina bestekiko harremanetan, Josu, Nepalen beti kontatzen duzu, bezeroei edo zurekin bidaiatzen zutenei esaten zeniela, hemendik aurrera zuek patroiak izango zarete. Igual zuen etxean sindikalistak edo langilea zarete, baina hemen patroiak zarete, ez? Eta hor nola egon dira goerak igual pixkat, ez dakit, lotxarena esan duzu, ez dakit ondo ze goeratan. Bai, lotxa, auzo lotxa esaten dana, ez? Vergüenza ajena, ez? Jo, jende bat oso prepotente portatzen delako, hemendikan kanpo. Eta hemen igual da gero, ez dakit, maiatzan batean, ez dakit zer rebindikazio egiten dituna, ez dakit zer la ostia herri zapaldu bat geha hizkuntza gutxitua. Zu beste herrialdea juntzea, tan dagoen hizkuntza ez dezu lertzen. Eta zuk inglesez egiten diozu, ez du lertzen. Eta zuk ezin dezu esan, jo, no tiene ni puta idea de inglés. Y mi padre tampoco tiene ni puta idea de inglés. Osea, pixkat zuzoaz besten etxera, eta besten etxean oinetakoak sartu horretik guztien diran bezala, gainentzeko guztiare zu, zea, besten etxeara doana. Beraz, hortik gana aurrea, errespeto oso. Eta badaude portaera batzuk ni askotan, uste horregatik galdetzen didazula, Nepal, hemengo batzuk ere Nepalen eontzate, eta Nepal da, gu herrialde munduko top 10 pasaportea bezala gara, munduko herri aberatsenetakoak, joaten garenak beste herrialde batea, Nepal bezalako batea, eta Nepal da herrialde pobre bat. Top 10 aurkakoa zer da? Galdera zailik ez egin duzu. Top 10 dagoikoa? Bottom 10 izan da. Down 10. Bueno, odon zu, han trekking baterako alokatu ez. Kontratatu bat dituzu, zamalaria, portadorea, zuk idatzi zenun hori buruz, Karakorunen. Eta odon, normalena da, ikustituzu, antxonango, bertakoek, nola emate dituzten 40-50 kilo, baina gu juten bagia, hemengo 10 lagun, pentsatuko dugu, bin artean, bakoitzak 10 kilo eman da, 20 kilo emango dizkiogula porteadoreari. Nahikoa dala 20 kilo, gainera guretzat merkea delako, eta gainera aseguruaren diogula. Baina jende bat iruditzen zaio porteadore gutxi erabiltzea, nola karga gehiago emate duten, ondo ikusia. Osea, berari ondo iruditzen zaio. Jo, ikusi nahi nuke hori, kafen nola portatzen den bera, ez? Eta gero, ez hori bakarrik, ez? Igual, gaxotu egin zen portadore guztiak, ez dia xerpak, ez dia 3.000 metrotara, 4.000 metrotara bizianak. Asko dia beragoko herriko pobreak, alturan ohitugabeak, eta gora igotzen direnak bizimodu ateratzea, ez? Odun, gaxotu egiten dira, bai? Buruko mina, otxonkatila bihurretzen zaie. Eta odun, jode, pues, hostia, la hostia, zeta, jode, pues, igual hau, honek ezin du segi. Igual beste bat bilatu beharko dugu. Bueno, pues ya encontrará él. Sí, ya encontrará él, pero ya le pagaremos nosotros, ¿no? Zu lanea juten zenean zu bajartzen badezu zer egiten duzu. Zure soldata eman beste batei? Ez. Zu bajartzen duzu, zurea kobratu, lanekin gabe. Osea, olakotan ikusten da giza miseria. Eta hor bere iztuko nukenik,
turista, luzatzen ari naiz, baina Himalaia atera dugunez, hemen Himalaiismo ze ohitura handia egonda, Himalaista izango da oso alpinista goran, trekking egiten duenean da mendizalea eta Katmandun da turista, como todos los demás. Katmandun tamelen dabilen paseatzen da turista, por mucho que North Face da yo he bajado del 7.000, del 8.000, del campo base, la Annapurna, turista beste gainentzeko guztia bezala. Hori da nire iruipena. Nik hor turista bidaiari kontu horretan bai, nola jokatu beharko genuke bidaiatzen dugunean, ez? Guk uste ez daukagula soluziorik esateko jendeari nola portatu behar duen, hori ez daigu gustatzen esatea jendeari, ez gera eredu ezerrena, baina egia da, bidaiatzeko modu bereziak izan ditugula, zuk zure lanbideagatik, zure espedizioengatik, nik askotan bidaiatzen dut, gero idazteko materiala bilatzen dudalako, gustuagatik edo nire lana hori delako, eta orduan, igual bai daukat aukera bidaiatzeko modu librago batean edo denbora eperik gabe, baina nik oso argi daukat, nik ezin diot esan, nik ezin dut diskurso bat egin turismo antolatuaren kontra hola orokorrean, ze adibidez, nik badaukat aukera, adina, ofizioa, denboragatik, baina nire amak izena eman nahi badu talde batean, 4 egun doazelako Frantziara pasatzera Dordoñara, por supuesto, hori da nire amarentzako plan ideala. Joango dira taldean, bisitatuko dute katedrala, nire amako ondo pasako du, bazkalduko dute turistentzako jatetxe batean, hor ere portaerak badaude, ez? Beste kontu bada, personalki zer gustatzen zaigun, guk gure bideak bilatu ditugu, eta nik orain egin dugun viajean, nik pasaitut egun batzuk Andaluzian eta Mantxan bizikletarekin, egun batzutan Josurekin elkartu naiz, oso kurioso izan da, Jaenen topatu ginen, gero berriz bereiztu, gero Ezijan elkartu, eta ni joan naiz oso libre, ez? Neukan denbora mugarik, bizikletarekin, zein lekutan gelitu zaitezke. Neri, Josu pasazien bestunan elkarrezketa oso interesgarri bat Fito Rodríguezi egin diotena, atera du liburu bat, nola da? Turismo utxala, eolako zerbait? Turismo utxala, bai. Bertako kultura eta jatorria eskutatzen ditu turismoak, turismoaren utxala. Hor kontatzen du, hemen debatitu ditzakegu turismoaren ondorio kaltegarriak, ez? Masifikazioa, gentrifikazioa hirietan, eragin ekonomikoak, inguru girokoa, karbonizazioa, hori denak mai gainean daude eta oso ondo dago horri buruz debatitzea. Baina badago beste alde bat, da norberaren bidaia bizitzeko modua hori oso interesgarria iruditu zitzaidan. Fito Rodríguezek hor esaten zuen, askotan, esperientzia utxala izaten dela, ze joaten gara bakarrik, foto bat ateratzera, monumentu bat ikusi eta elaboratu gabe, zerbait sortu gabe, guri emozio bat edo historio bat edo ekarpen bat jaso gabe, ez? Eta nik viaje honetan pentsatzen nuen, ze suertea daukadan, ze nik hartu dezaket hilabete bat, bizikleta hartu, gero pentsatu honekin idatziko du zerbait, eta zein da bentaja? Bizikleta zoazela oso arina da, jendeak oso ondo hartzen zaitu, eta espero ez duzun herri batean, eta nik esaten nuen, Madridejos, ni hemen ez naiz galdituko, nik pasako naiz. Baina, euria botazu, Madridejosen galditu nintzen. Nik ez dakat plan bat, eta derrepente herri horretan, edo Jaenen baezan, topatzen dut gizon bat taberna batean, olibondo batzu dauzkana, eta azten zait bere negozioa, bere lanbidea esplikatzen, eta azkenean nibukatu nuen gizon horren olibondoak bizitatzen, gizon horrekin, eta ze historio interesgarria, bere lanbidea, bere problemak, orduan, bidaiatzen ari zara eta ez zara gelditu leku turistiko batean. Inor ez da gelditzen Madridejosen edo el Puente del Obispon, ez da inor gelditzen. Nire bentaja da, eta nik pentsatu dezaket, ni ez naiz turismoa egiten ari, nire naiz viajatzen, eta horren bentaja da, zenbat eman dit herri honek, ez nuen ezer espero, etortzen zaizkit, Peal de Becerro, gelditu nintzen mural bat ikusten, etorri zen amona bat, bukatu nun bere etxean, zenbat eman dit viaje honek, niretzat hori bai da bidaia, ez? Gelditu nahi teke goiz oso bat Peal de Becerron, batetik bakarrik noalako, hori importantea da. Bakarrik zoazenean, egin dezakezu nahi duzuna. Beste norbaitekin, igual apuro ematen dizu, haizu, geldituko gera egun osa Peal de Becerron, da, ke dizez, nik joan nahi dut Kordobara, mezkita ikustera. Bakarrik zoazenean, derrepente, Madridejos da, espero ezen un etapa importante bat. Ari zera, zerbait jasotzen, ez? Da, viaje egiteko nik uste modu oso, ez dakit. Baina gero, viaje horretan bertan, nik Kordoban pasan nituen 2 egun, ja bizikleta utzi nahi nuen pixka bat, eta, por supuesto, joan nintzen mezkita katedrala ikustera, ez nintzen inoiz egon, eta impresionantea da, eta gia batekin joan nintzen, eta zuk esan duzun bezala, ni izango nintzen bidaiaria bizikletarekin, baina hor ere turista naiz. Eta hor ere,
Bueno, sartzen gara zirkuito horietan, orduan oreka hori bilatzea, bueno, ni ez naiz inor esateko beste nola ez dutela bidaia antolatu bat egin behar. Baina igual, badago jendia aukera izan dezakena, nik uste dago sugerentzia bezala bota dezakegula, ez dekalogo bat bezala. Igual, zure aukera bakarra viajatzeko da bidaia antolatu bat, noski, noski, oso ondo. Baina igual, planteatu dezake jende batek, aizu, pues igual, beste modu librago batean bidaiatuta, igual ez dugu joan behar bidaiatzera, monumentuak tatxatzera edo Instagrameko fotoen bila bakarrik, ez? Mezkita ikusiko dugu bai, baina gero, paseatu Kordoban, atera pixkat beste auzo batzuetara, ez? Kordobako zubi erromatar horretan, paseatzen ari nintzela, hasi nintzen entzuten jubilatu kuadrilla bat, ari zen Trump eta txinatarrei buruzko teoriak botatzen, etengabe. Teoriak gero denak zein baino zein eroagoa, ez? Eta zen, ostia, que bueno. Eta jarri nintzen kuadernoekin nola, eta esen nintzen ondoan, ez? Eta hasi nintzen notak hartzen, ez dakit noizbait zerbait idatziko dudan, eta hasi ziren esplikatzen. Mira, Guadalquivir, que ahora parece que está crecido, la gente se cree que está crecido, pero antes esto era navegable, esto no es nada, eta batek esaten zuen. Claro, es que antes no se lavaban tantos coches y la gente no se duchaba tanto. Ai, la ostra, interpretazio hidrologiko berezia, ez? Bueno, ez dakit, olako harribitxi txikiak nire lanbiderako igual oso onak izan daitezkenak. Nik askatasuna neukan, nik pasan dituen igual 45 minutuan eserita notak hartzen, ez? Claro, zure bikotak idearekin edo lagun batzuekin bazaude, ezin de... Espera un poco, ¿qué haces? No, espera un poco, claro, ezin dezu hori egin, ez? Orduan, nik uste sugerentzia bezala, osea, rolloa ez da herrita egitea jendeari, ez duzu abioi bat hartu behar, ez duzu taldean joan behar. Osea, da proposatzea aukera benetan aberazgarriak direnak, ez? Saiatu pixkat libreago ibiltzen ahal baduzu, nahi baduzu, gustoa baduzu. Ta nik uste horrek ekarriko lukela, badago kontzientzia bat, ez? Osea, gero eta jende gehiago planteatzen du bidaiatzeko modua, eta hor debate asko daude, guk ez dakago erantzunik ez dakit. Nik jan bat jatetxe turistiko batean, pues segurazki ari nahi sortzen hemen Donostiko aldezarrean sortzen den fenomeno bera, ez? Hori oso kontziente gera, edo izan barko genuke guk sortzen dugula guretzat etxean kaltegarria den gauza bera. Orduan, bueno, horre errezetak ematen ibiltzea oso zaila eta ez dut uste egin behar degunik. Baina bai, bueno, beste modu posible batzuk planteatzea, ez? Zuk orain etxean hartu duzu, Josu ibili zen bizikletan Andaluzian porai, ibili ginen ez dakit nun kanpinden da jarrita, zuk bukatu zen ez dakit zinen etxean, eta zuk orain Tolosan hartu duzu ziklista noruego bat zure etxean, ez? De repente, hor, sortu da beste harreman bat, herritako jendean etxean bukatzen duzu, bueno, ematen dizu beste zerbait bidaiak, ez? Bai, nik ados nago, ez? Ni ados nago, ez? Nerea iritzi bat izaliteke hemen, edo testimonio bat, bizitutakoa, edo hausnarketa bat, baino ez da izango hola eta portatu harko genuke, eta ez dakiz zebak izan. Nik ere bi gauza bereiztuko nituzke. Taldean bidaiatzen duzunean, eta ni taldeko ardura du bezala bidaiatu askotan, zea talde handi bat, gu autobusean joten ginen hogei, beti izaten ginen, autobusetik atatzen zatenen ez hartaldea bezala ibili, sakabanatu, seinaka, launaka, irunaka, ez jundanak hartaldea bezala oasi batea danak kale berdinera. Talde txiki hauan gero furgonetan, da Zelanda berrian ibili ginen, da nebitako norbait badago hemen, bueno, 8 talde bat sakabanatzea errezagoa da. Bikote bat sakabanatzea, bueno, diskutituzko daiko erreza da. Eta batek, bueno, deno dauzkagu maniak, ez? Hori beti esaten dugu. Bestena da mania, eta norberarena da ohitura. Hoy da como el turista y viajero. O sea, tú un maniático y tú no, pero yo siempre tengo la costumbre de dejar esto así. Claro, osondo. Tu costumbre. Bueno, hori, banakako formula izan liteke, bueno, ideala esatea noa, bakardadea aukeratua baldin baduzu. Ander junda bere kabuz, Andaluzira eta ni ere bai. Eta gaur egun teknologiak egiten du posible, bihar arratsaldean 5 Jaengo tren geltokian geratzea. Claro, hori lehen etzan posible, hori guatu txamponak deitu, baina ni txamponakin ezinean deitu handarrei. Deitu genuen handarren etxera, behar ditzezunean, amak esateko, bihar arratsaldean Jaenen gatuko ginela. Claro, ezintzen nun zuzeneko konexioa egin. Banik, viaje honetan ere oso ondo pasadet, bakarrik ibili naizelako, gero, bizikletaz viajatzeko modua, zu baldin mazuaz autokarabana batean, bakarrik edo lau lagun, zea burbuja ambulante bat, muitzen zea, batetik bestera, kilometro, pila gauzak bisitatzea dituzu, baina igual bertako jendearekin ez daukazu harreman askorik, zein dauzkatzu taldekideak, eta egitezu burbuja
ambulante edo nomada bat, batetik bestera, ez? Eta biziketa bada modu bat, iristeko jendeakin egoteko. Eta nik lo indet, postal batean 3-4 gabon, handerrekin bat eta beste nun baite, beste 10 egun dendetan, da beste dendan, eta beste 2 egunetan, taberna batean nengoen, da ikusi ninuten, eta ditu, ¿dónde va a dormir? Pues no sé, pero hace mal tiempo, euría indo a Andalucía, pues no sé, en algún parque así, si quiere, cuando cerremos el bar, aquí debajo del toldo se podría quedarse. Claro, ikusi zuten atxon bat, claro, este abuelete si duerme en el suelo. Nigan lo inunda, horrengo egunean, goizen 6 gosariak emate ziren, txarrena izan zen goizegirik ez zutela taberna. Eta beste egun batean, Fuenteovejuna, guatzen dut, Fuenteovejuna entzuna da, herria Fuenteovejuna, hasi nintzen, taberna batean jo nintzen, eta tabernan, hizkuntza alde daukagu, hori ere kriston abantaila da. Osea, honek egin duena, si el Guadalquivir crece o no crece, baldin badago en Bulgaria, o no sé ondo, mirando al Danubio, etxe enteratzen. Larria jarrita, hizkuntza daukazu alde, ez? Ondon, konversazioak, ez dakiz zer, kezkak, zalantzak, marinalera neon nintzen ere bai, taberna batean kontuke entzuten da, galdetzen da, erantzuten da. Eta, niretzat hori oso politia da, ez? Herri hortan adibidez, Fuenteovejunan, ume bat topatu nun, ume bat zehonan, fueleko kamisetat eder jatzezun. Eta emakume batek euskera zitzitezion. Eta, esan nuen, hauek hangoa dira, hangoak, hemengoak. Eta, galdetu nuen, eta ume galdetu nuen, nongoa zeata, umea gelditu zanola. Ez zuen ulertzen. Umearek, seguru asko, hemen itzitezun euskera lagunekin, baina Fuenteovejuna, nik euskera zan itzituen da, etzun lotzen hizkuntza lekuarekin betzatu zatu. Eta, amaitzen, euskera zeizu, eta, bai, eta, hola gatu zen. Eta, bere amak esan zian, da, nulo egiten dezu. Eta, bueno, dendakin hau numet. Dendakin egiten dezula? Ez. Gure txera etorri bat dezu, bea emakume hori izan, neska hori izan, bere aita Fuenteovejunatik, jundakoa erandiora lanera, emigrante bat ezan bidaiari ezan turista, emigrante langile bat, lan aintzunan, alabak, lan egiten zuen kruzeseko sukaldean, euskera ikasi dazion da, umeak euskera zitzitezun. Baina hori da posible, gauza askoren ondorio da. Eta handikan etorreta gero, handarrik esan duna, lehengo astean Tolosan ikusi nun, nida nahi atxon hankaluze deitu nion, oletu bat? Bizikletakin. Bizikletakin da, ¿de dónde eres? Aurrena, ¿de dónde eres? ¿De dónde vienes? ¿A dónde vas? Norvegian, ez dakizet, eta nondi zatoz, Tarifatik, Tarifatik, da, Noruegara nire egira, bai, ez ondot. Eta gau noa zoaz da, Gaztiztinator Irunean noa, Mugara noa. Ezen du, nahi baizu, txikia da, baina nahi baizu etorri, eta odon etxera etorri izan. Da, ginean kontu kontarik, nik ere naukan, sensibilidade berezi bat nik esaten nuen, karo, ni hoi nintzen, oin dala azte bete hoi bezala, nola, bastar baten. Eta oso harreman polita, eta esan nion gainera Norvegiarrak Tolosara etorri ziala, eta eskiklu Tolosan osotu zutela, eta mustalantegirik izutela, eta gaur egun eskiatzen dugula Norvegiarrak Tolosara etorri zialako, baina, atxona junda pozik ja, Paristik gora. Atze idatzi zian, esan ez Paris pasazula, eta. Bidatzeko modua, jendearen gana iristeko modua, bizikleta, bereziki, motoa da pixkat, atzo ikusi genuen proiezioan motoakin, motoa kaskoakin da pixkat, burbujagoa da, kotxe bat hendik gehiago, autokaranoa gehiago. Eta horren barruan doazen jendea. Ez du esan nahi autokarabanaten, eso no hablan con nadie, segun zein dikoazten barruan. Generalizatu gabe, baina beste adibide labur bajarri nahi nuen, gogoratu naiz, Josuk nola viajatzen duen, eta hori, sugerentzia bezala ikusteko ze polita izan daiteken viaje bat, igual ez beti leku turistikoetara joaten. Ja ordurako banatu ginen viajean, eta ikusi zenuen Alba de Tormesen kartel bat, eskuela eta urina. Osea, zu herri batera joaten zera, eta ikusten zu ze ekitaldi dagoen, edo ze dagoen, eta kontatu pixkat hori, ze hori kuriosoa da. Osea, nik inbidia sentitu nuen, nik ikusi nahi dut hori. Historia hori luze xamarra da, saiatuko nahi labur kontatzen. Ni Tolosan jaioa naiz, Tolosako zezen plazan ondoan, 30 metro. Tolosako zezen plaza esaten da dala munduko handiena, zen ez da inoiz betetzen. Odun, ni handikan gertukoa naiz. Ni txikitan esan dizuet, etxean etxe honezet, telebiste liburik eta nire mundua zen kalea. Baina zezen plazan gertatzen zian gauzak, gertatzen zian herri kirolak, eskolari, korrikalarik, herri jasotzaileak.
toreroak, Pakirri, Elbiti, Kordobes, no seke, zirkuak, hostia, oidanak etxe ondoan. Ni Ben Roge Blaskori esan nion, que yo el primer elefante, el primer león y la primera foca las había visto a 40 metros de casa. O sea, que no las había visto en África o en el Ártico. Odon, zezen plaza. Ni saiatzen leku batea juten naizenean, ulertzen zergatik. Hemen ume batez zergatik izan nahi du realeko jokalaria, edo pelotaria, edo ziklista. Andaluzin, ulertu da dezu, ume batez zergatik izan nahi du torero. Bazoaz bizikletaz, ikuste dituzu txerriagan jabu onda kanpoan jaten, gero ikusten duzu plateran urdaiazpikoa, ikuste dituzu zezenak, eta Sevillan egoela esan nahi ba, no seke, la feria de Sevilla, no seke, eta jo nintzen maestranza zezen plazara. Ez barrura, kanpora jakiteko, jode, ze jende jungo da, igande baten, ala korrida de no sekien, eta han egon nintzen, begira, ze jende nola jaztezan, zeitze egite zuten, bueno, idana. Eta gero, kartel bat pasatzen de Alba de Tormes, eta zan, nobilada de la escuela taurina de Alba de Tormes. Esan, hostia, Alba de Tormes. 2000 launeko arriba, zezen plaza badauka. Umea juten dira astean 400 eta Salamankara, una escuela taurina. Izan nahi dutelako, pues, torero izan nahi dutelako. Eta antxe institutoko umeak, eskolako umeak, eta beraien lagunak, eta gurasoak, eta aitona monak ikusten, ez da, joe. Eta jo nintzen ikustea, gehiago, ariketa antropologiko bezala gehiago, zezentzale izan da baino, klaro. Eta... Bideoak bidali zen izkidanan umetxoak zezen aurrean. Baina 13 urteko umea zezen arriskutsu batzen aurrean, batei kuizton golpe eman zion, aidean botazun, amona antzion ikusten, esan ziaten aita eta ama etziala jun, zezenak ikustea, amona eta tiona bai. Aita eta ama batenza, torero aldimada semea, zeingo jozu. Osea, gauza batzuk ulertu behar dira lekuan, ez? Eta gero kasualidad, Tolosara etorri nintzen igandean, da botatzen zuten Tardes de Soledad, pelikula hori de, bueno, Donostiko zinemaldira zizuena. Saiatu nintzen ziklo hori ulertzen, duzet hori dela importantea. Beste etxea jute zarenean, eta luzatu nahi zezenketak asko, ulertzen saiatzea, zergatik da hori hemen. Osa, zergatik el ritual de fertilidad en Senegal da una cosa, un disparate. Las procesiones de Semana Santa, claro. Jo, ongea, sartu zean nerekin eliza gehiagotan, zure bizitza osoan, baina, orain viaje honetan, bai, gaur ere konbentu batean gaude, ez? Bai, ikusi genuen prozesio bat, zer da, nola bizitzen dute. Eta gana, atera genuen ondorio zan, como la tamborrada, o el alarde, o lo sé qué, claro, ¿cómo vas a explicar el alarde, o la tamborrada, o beste zer, segun zeinek. Eta harrigarria, eta ero, lotu nituen asko ere toreroan jazkera, eta Ama-Birjinan jazkera, antza pixka bat dute. Eta torero asko babesten dituzte, ez dakit nungo Ama-Birjina, diru bat ematen du, ez dakit nungo pasoa ordaintzen. Gauza, harrigarriak ulertu nahi ez baituzu. Eta ulertu nahi baituzu ere, ostras, oso gauza... Baina ez zera realidadari beste kapa bat ikusten, adibidez, olibondoena esan dut, ni hasi nintzen, jaenen badakizu, dena dia olibondoak eta errenkadan milaka eta milaka eta milaka, eta niretzako zen postal fijo bat, ez nuen ezer bereizten hor, baina gizon honekin egon nintzenean, hasi nintzen gauza pila bat ulertzen, zergatik olibondo batzuen arteko errenkadan belarra zegoen eta beste batzutan ez, zergatik ari ziren makina hau esartzen eta urteko zegaraitan zeuden. Hau da, viajeak ematen dizu, harremana daukazuna jendarekin beste kapa bat, ez? Orduan horrek aberazten du, orduan, bueno, ez dakiz esan barnun honen inguran, aukera hori dela, ez? Gehitzea beste ezagutza bat, ez bakarrik monumentuarena edo argazkiarena, pixkat bizitzaren, badakiz ere esan behar nuen. Hor, nik uste hori ere importanta dela, turismoaren beste, nire ustez, beste kalte bat izan daiteke, ez bakarrik hori ekonomikoa, ambientala, ez dakizer, guretzat ere, folklorizazioa batzutan, ez? Bilatzen ditugu topikoak eta klitxeak eta, oso gogoan daukat lagun batek kontatu zidan historia, Alicanteko lagun bada, Antonio ezagutzen duzu batzuk, Iruñan bizi da, eta Iruñan bazegoen ikasle bat, unibertsitatean Taiwangoa. Eta Antonio lagun hau etorri zen Donostira, Taiwango ikasle horrekin, Donostia ezagutu nahi zuelako. Eta orduan, pasazuten eguna Donostin, erakutsi zion Antoniok Bahia, eta Aldezarra, eta ez dakiz zer, eta Kursala, eta fotak aterako zituzten. Eta egunaren bukaeran, Taiwandarrak eskatu zion mesede bat Antoniori.
eta esan zion, quiero ver un vasco. Esan zion, me hace ilusión ver un vasco, esan zion. Eta Antonio oso azkarra denez, Zurriolako zubian zeuden, ikusi zuen gizon zar bizardun bat txapela batekin arrantzan, eta esan zion, ese es el vasco, un vasco. Eta orduan, hasi zan fotoak ateratzen, ez? Claro, taiwandarrari esan izan balio, pues si son todos vascos, o el 90% de los que son vascos, decepzio hartuko luke. Orduan, anekdota hori, hartzen dugu, gu parra egiten dugu, baina ni seguru nago gu berdintxu portatzen garela. Eta nik zure bidaiekin oso gogoan daukat, Josu, begira. Niri, horren hitz egingo dut pixka bat, kazetari edo idazle baten ikuspuntutik, ez? Klitxea, topikoa, folklorizazio hori, beti dena ikustea, ez daki postal bat bezala, ni konturatzen naiz hori egin izan dudala. Eta kontatuko dut azkar, baina iaz Kolonbian egon ginen. Eta ni joan nintzen viaje horren bukaeran, zona nahiko apartatu batera, handeetan, indigena eremu batera, reportaje bat prestatu behar nuen, gai nahiko gogorra, narkotrafikoa eta violentzia eta kontaktu oso onak neuzkan, eta reportaje bat egin nahi nuen. Bertara bidaiatzea oso komplikatua zen, abioi bat Bogotatik, gero autobus bat hiri txiki batera, hortik furgoneta bat, eta azkeneko zatia, 80 kilometroko pista bat mendian, nik pentsatzen 2 ordu izango zirela, eta 5 ordu edo 6, pasa genituen 80 kilometro egiteko, oso harritxua gora bera, kamioia zijoan primera, segunda, ez duen gehiago sartzen. Eta zein zen nire kezka, arratsalde horretan, nik ikusten dituen kontrolak, esplikatu ziatzen, no, tranquilo, tú ya sabemos que vas, tienes este contacto, pero hay, controles un poco raros de los militares, los no sé qué. Nire kezka etzan hori, nire kezka etzen nun egin behar nuen lo, nire kezka zen, momentu horretan, Reala Paris Saint-Germainen kontra jokatzen ari zela Championseko partidu bat. Eta ni neon, hau kontatzen denean, lotxa ematen dit. Ni, ja, 40 egun Kolonbian da, ostia, la Champions ez dakit, eta ni ari nintzen mobilarekin, seinalea joan eta etorri egiten zen, mendi hoietan, handeetan. Herri txiki batera hurbiltzen ginenean, seinalea sartzen zen. Eta ni sartzen nintzen Markan edo Diario Baskon da, Real Paris Saint-Germain aberta. Eta ja, de repente, seinalea galdu zen, ez? Eta nik nire buruari esaten nion, joder, Ander, hostia, a ver, zentrate. Etorri zera, Kolonbiara zatoz, jode, indigenen inguru batera, hau beste mundua da, aztu real, aztu, bueltakoan enteratuko zera, sartu mundu honetan, hau beste mundua da. Iritsi nintzen, kapena ez ditu dela fotoak ekarri hau demostratzeko. Iritsi nintzen, gauez, ez nuen ezer ikusten herri txiki bat, kontaktu bat neukan Andre batena, baia donde la señora Carmen, que ahí dormirá, ari ziren urtebetetze festa bat ospatzen. Ume batzu, gaztea tarta eman zidaten, ostia, ikusten dut ume bat Paris Saint-Germaineko kamisetarekin. Fotoa ekarri behar nun. Eta esan nion, ¿eres del París? Sí, sí. Pues hoy tenían partido en París. Y dice, sí, ganaron 2-1. Mierda, orduan. Jakin nun, ez da esan nun. Karo, zenbatetan gertatzen da, hori, nik, indigena, azkenean, ia nahi gabe, baina askotan egon naiz, indigena dauden eremuetan. Eta askotan pentsatzen dugu, hori tik bada turista bezala, viajero bezala, hauek bizi dira beste garai bateko jendea da, ez? Hola, prehistoriakoak. Ni gogoratzen naiz, Pangeako bidaia egin genuenean Australian, aborigenekin hori gertatzen zitzaigula. Aborigenen historia oso gogorra da, ikusten genituen kalean, gehienak mozkortuta, oso egoera txarrean. Tentazioa da romantizatzeko esateko, estas tribus ancestrales, el conocimiento, no sé qué, la madre tierra, eta rollo hori bakarrik kontatzea. Noski daukatela harreman oso berezi bat, territoriarekin eta bar. Baina kazetari bezala esaten nuen, baina eske hauen problema dira 21. mendeko problemak, eta hauek bizi dira gure garaian, ez dira fosilak, eta hori oso injustoa da, eta hori askotan egiten dugu. Zailkatzen dugu jendea gure topikoen arabera, ez? Indigenei buruz idatzi behar baduzu Australian, entrevistatu behar dituzu, eta jakin behar duzu ze problema dauzkaten langabeziarekin, osasun mentalarekin, lurraren jabegoarekin, eta Kolonbian berdin, eta Kolonbian ari dira Paris Saint-Germainen partiduaren pendiente handetako indigenak ere bai, orduan. Hori da gaitz bat, bai turismoak eta bai kazetaritzak edo narratzeko den bidaiak badaukatena, beste batzuen artean, hor batzuk igual gero kontatuko ditut, baina igual ari gara gehiagi jendea gehiagi espartzen. Esan duzuna, faktore hori importantea da. Gaur egun, seguru asko oso zaila da mundutik aparte egotea, naiz eta motxilero bezala junda, ere, zea enteratzezea, eta nik trenean gaur ez daize bat WhatsApp, eta ez dakiz eta bakizet. Nik uste 2000 urtean gu Australian egon ginenean artean
ez zegoela telefono mobilik. Baina emaila bai, eta ziberkafetara joaten ginen, Josu. Ziberkafetara joaten ginen, bai. Ziberkafetara joaten ginen, ez? Baina gaur egun, lehen hasi naiz esaten, hiztegia, gia, mapa, oidana, txartela, pasaportea, dirua ere, hemen, dibisak, ez dakit nungoa dian. Eta, oindana instantean bizi dezu, eske, hau bera oain jende ikusten ari da streaming bidez, ez? Ostra, ezin dezu sinistu, baino hala da, ezin dezu sinistu, ja sinisten dezu, eta hala da. Eta ez du balio esatea, eske teknologia berri hauekin, oain dela 20 urte da makigu, ez? Eta instantanei horrek batzutan sortzen du, olako estres moduko bat, internet gabe geratzezea, eta ematezu ja mundua bukatzen dela, eta larritu itezea gainera, ez? Baina, ekarritut, eske, zuek ez daukazue hau esplikatzeko, iguatzezate, sobre hauek, ez? Bia aerea irmail eta ez dakizeta. Olako kartak iristen zianan atzerrikoak. Atzerriko norbaitek idatzi zizunez, eta olako normalago bat iristen balimazan, hemengo batek. Eta postalak, ez? Gaur ekarri dut, justu Anderrek eta Josemak eta bidalitako postalak. Ez da, aspaldik duela gutxikoa. Postal bat bidaltzeak suposatzezuna, ez? Postal bat bidaltzea suposatzezun, persona batekin gogoratzea. Postala erostea, zer kontatzeko. Idaztea, seilua bilatzea, herrialdez aldatu baino lehen buzoian botatzea, zer batzutan herrialdez aldatu da, ez ditugu bota postalak. Eta gero, batzutan zu iristen zinean, postala baino lehenago, ez? Hori gertatuko zitzaizuen, ez? Eta, gauza horiek, oain nik batzen naiz norbaitekin Andaluzin, eta bialtzen diot maestrantzako argazkia Tolosako 60 plazan. Momentuan guatu inta, plateran, hau jaten hain naiz. Hau topatu det, hau ikusi det, hau. Da, harrigarria da, ohitu gea, eta mendik gala izango da. Baina ez hori bakarrik eske gertatzen da, hoi dana hemen dagoela. Eta hau merkea dela, holako 40 euroko batekin, Ugandan, Nepalen, Australian, badaude ja munduan ikustet, biztanle baino telefono gehiago. Ia. Oduan, lehen guk ginean argazkiak atatze genitun. Nik nahi baino gehiago, jende askotan hori lehen ez dut esan, baino argazkiak ateratzeko hainbat jenden zeukan, lotxagabe, keria, zuetzea erreportari, zume hori mukitzintzili ditula argazki atea jozu, baino zertako atea jozu. Irakusteko, gero, ze miseria dagoen leku hartan. Ez da oso gutxi daukate eta zoriontxua dira, hori izaten da, gainera, ez? Eta, izatezu, ostra, bida, hoain oso ondo, bertako jendeak argazkiak atatze izkigu. Eta ni postu iten naiz gainera. Lotxagabe etortiko balitzointxe bertan, fezeko bat eta argazkiateako bali niri zeozer jandetelako eta kakaria errapatu etelako eta palmera baten atzean nagoelako bia. El local, mira, keka galera pillau, ese turista eta zabaldu saretan, ez? Piskat, bai eske, zorionez, hau ere, edo zeinen esku dago. Txarren alizateke, hau gure esku bakarrik balego. Eta orain, askotan gertatzen da, ni bidai hontan hemen eukinezake, noa jun, nun bilatu. Baina nik galdetzeko itura ez dut galdu nahi. Nik jenderik galdetu iten diot. Haizu hemen ezean bat egon golitzake, hemen kanpina itxita zegoen, baina igual, galdetu egiten eta jendeak batzuk erantzun egiten dizute, eta beste batzuk ez dakite zer dagoen inguruan. Salamankan galdetu nuen, alberge peregrinos bat zeon, gazte batei eta etzekin, eta behiratu zuen hemen, eta esan zian, a 120 metros de aquí hay un albergue. Atxon batek galdetu izan banean, esango zian, ya suelgo ver gente paseando por aquí, con mochilas eta hori, aldaketa hori izan da, niretzat, ohituta, ez dit esango ez zina izoitu atanta teknologia, esatea txorra dalako eta gezurra gainera, baina nola aldatu diren. Zuk erabiltzen duzu, Josu. Eta egia da, niretzako kriston bentaja lanerako gauza askotan, pentsate, ze tekin ateratzen diozun lehen pentsa ezina zena, kontaktuak egiteko, bertako kazetariak aurkitzeko joan aurretik, hori niretzat izan da, nire dana asko errazten duen eta asko aberazten duen tresna bat, baina gero badago bidaiatzeko moduarekin
bidaiatzeko modua baldintzatzen duen beste faktore bat, eta gero ni beti idaztearen kontuarekin nabil, ez? Instantaneidarena horrek dauzka bentajak, baina ni gogoratzen naiz, bueno, ez dakit zeinek kontatzen zuen, zer desberdina zen, berriz Himalaiara, inglesa joaten zirenean orain dela 1 urte Everest igotzen saiatzera, pasatzen zituztenan hilabeteak, eta gero idatzi zituzten espedizioien liburu klasiko, olako liburukoteak, eta ziren liburu oso mamitsuak, hausnarketa handikoak, jende oso kultoa zen, eta esaten zuen gainera, espedizioa egiten zuten eta barkuz etortzen ziren, eta bidean 2 hilabete zeuzkaten, igual, dardun idazten zuten lasai, eta hori konparatzen zuen gaur egungo mendi literaturarekin edo sare sozialetan egiten den narrazioarekin, eta esaten zuen, joen, igo da norbait Everestera, eta bere testuaren kalidadea da, qué pasada, esto es increíble. Eta, ez du hartu denborarik reflexioa egiteko, sakontzeko, entrevistak egiteko, orduan, ni bai konturatzen naiz, oso instantaneo bizi garela, baina gero denbora ralentizatu behar dugula, eta kompatibleak dira gauzak, eta nik uste hau aplikablea dela, ez bakarrik idazle batentzat, ez, instantanea da, baina gero denboraren oso importantea da. Osea, eman denbora gauzei, etxean, nire kasuan etxean lanean gauzak irakurtzen, entrevistak berriz egiten, ez gelitu bakarrik oso ondoago. Instagramen jarri foto bat eta jarri qué pasada. Baina, claro, viaje bati ateratzen diogun ondorio bakarra baldin bada qué pasada, pixka pobre gelditzen zaigu, ez? Orduan, hori da, tresna honen abantailak oso handiak dira, baina, bueno, arriskuak edo behintzat, etekin zuku ateratzeko aukerak ez galdu, ez? Eta horrek eskatzen du mantxo, niri asko gutzen zait, niretzat importanteak izan diren lekuetara hueltatzea, ez? Reportaje baten protagonista izan den jendearekin berriz egotea, historiak luzatzea, eske horrek ematen dio aberastasuna, bestela da oso axaleko impresio bat, ez? Eta orduan, denbora uste dut ere klabea dela turismo eta viaje batean denboraren kudeak eta hori, ez? Nire uste horren lekuko bat zaudetela hemen batzuk, zu horre ontzea Karakorunen kanpamentu nagusi batean 2 hilabetez, Iñugategi, Zabaltza eta Vallejokin, eta hemen Antxoni Turriza dago, Antxoni izan da lekuko, garai baten beste notizia jasotzen zirenean, teletipo bidez, gero bea egontzan, zean, be kanpamentuan egon zinean, eta zuek egon zinetenean, bidaltzen zen dituzte mezuak mail runnerrakin, edo ez, irrati bat eman zenuten emisora bat, ez? 30 kiloko emisora bat. Gaur egon zen justo urte batetik bestela egon zen transizio bat, izugarria. Hori izan zen, 81 ni bueltatu joan nintzen lehenengo aldiz Nepalera, baina gandikan 9 urtetara, 80an, joan nintzen kazetari lana egitea Eusko kanpo bazera. Eta orduen, egin behar izan duen erabiltzea hilarien sistema berdin-berdina. Nik idazmakina batekin, tekleatu, papera konpondu, sobre batian jartu, eta mail runner bat eman, sobre beste sakutxo batian, eta horrek hartzen zuen baiaratik bera bidea, eta handikan 2 egunetara iristen zen Luklara, eta handikan, hori izan zen, 81an, urrengo urtean, bueltatu nintzen, baina orduen izan zen, zuk esan dezuna, irratia, baina zen satelite bidez. Hori zen ikaragarria, osea, ni handikan telefonoa hartu eta nuen edozeinekin hitz egitea. Ez nuen edozeinekin hitz egitean oso garestia zalako, baizik egin behar zanean kronika hori. Baina urte batetik bestera pasa nuen hilarien garaitik, gaur egungo teknologia hauek erabiltzea. Izan zen transizio bat izugarria. Orain gaur egun, orduen eraman genituen, ez dakit zenbat kilo, orain boltsikoan eramaten duzu, erabil behar duzun telefonua edo medioa. Ez dakite... Ordu betera dara mago, igual, behar bada interesgarriagoa da galderak egiten baituzu edo gu bestela ez gea isilduko, bakuitzako ordu bete hartuko genuke, beraz. Zuek galdetu, jende asko gertuko azate, eta bidaiatutakoak seguru, ibilitakoak, eta zeuen hausnarketak egingo dituzue, eta, bueno, Zerbait komentatu galdetu nahi duzu?
Tentzea, Elisabet? Bai, ez zaitut ondo ikusten, baina bai. Lehen, Josu, Bai. aipatu duzu hasiera xamarren, jenden portaera ez hain ona bidai kolektibo horitan, ezta? Hor badago aldeik gizonezkon eta emakumezkon arten? Beira, nik uste baietz. Osea, gizonezko bidaiatzeko modu badaukagu, gizonezko izateagatik, segurazko hainbat lekutan lasaio ibiligea, nik ez dut probatu, emakume izan da zer dan bidaiatzea, baina ni, izan gabe, pentsatzen dut, hainbat lekutan enitzela ibiliko ibili naizen bezala. Bestalde, emakume izateak batzutan ematen du aukera, gizonezko ez bezala, hainbat etxetan sartzeko, bertako emakumeekin hitz egiteko, famili bizitzak gehiago ezagutzeko. Osea, igual Anderrek eta biok ezagutzen dugu Jaengo tabernan gizonezko moskorra, eta zuk igual, umeak eskolan jaso eta etxera dijoan ama tratutxarra jasotzen dituena. Esan nahi dut, badago igual esparru bat guretza zailagoa dena. Portaera aldetik, ez dakit, nik viajetan kalean baldiman nabil, nunbait, Oslo nabilela. Euskaldun bat antzemateko modua, ikusin baino lehen, igual entzun ingozu. Zeren bulloso xamarrak gea. Guri iruditzen zaigu italiarra diala bullosoak, baina gu ere bulloso xamarrak gea. Eta gero, biztaia gerturatzen danean, ternua, emanet, madu, ez da zer, mendiko arropa ona kalean ibiltzeko hori jaia euskalduna da, seguru. Eta portaera ezin dizut esan, osea, prepotenteak nik usteet badaudela genero guztietakoak, eta izakera guztietakoak hori ere bai. Kago batzutan hemen daukagu bestekiko zapalduarekiko olako erruki puntu bat, baino ikusin behar da hori bere herrian hola portatzen den marrokiar bat esatera noa, Nigerretik datorren batekin. Onola portatzen den Mexikarra, parkin batean estatu batuetan, beltza afrikar batekin. Osea, nola batek, puteatu izena etzai gustatzen aditza baino, nola izorratzeko kapaz dan beha baino bajuago da ona. Osea, estatu batuarra, Mexikarrak, Guatemalakoa, osea, hori gizakiaren, berezkoa izango da, ez dakit aldatzea ezinezkoa ezote den, baino badago. Badago hori eta niri tristura ematen dit, baino ikusten ditut hainbat portaera olakoak direla. Baina ezingo nizuk erantzun emakume bezala. Goatzen naizena da bai, behinzu diputazioa lanean zeundela, jo nintzala, artxibora, inuitei buruzko dokumenta paper batzuk jasotzea. Orduan, informazioa jasotzea ez zalako erreza, edo grafosea jote ginen, bazeuden, ez zeuden, eta bestela olako kultur erakunde baten zen. Nik hemen gauden ez esango dut, Australiara joan baino lehen, ze informazio geneukan orduan, Koldo Mitchellenera joan, eta antzegoen Australiari buruzko gia bat, Bill Brysonen liburu bat, eta kitxo, eta hori zen eskura geneukan. Nik goratzen naiz Koldo Mitchellena viajen sekzioa, nik goiti bera ezautzen nuen. Ondo, ez, Patxi? Komentarioa? Ondo, bai. Hemen, beste norbait dagoelako, esango dugu, Australia joan ginenean, aitortu bat dago, hemen gaudeno gehieno bidaiari kapritxosoa gea, joaten gara beste leku batera, dirua daukaulako, horrek gehitu, kuriosiadea, jakin mina ez dakizer. Beste belaunaldi batek hemen dihun bar izan zun, iesi, gerra garaia, gerra ondoren lehenago, beste batzuk lanbila, ez dakit ipara ameriketara hartzai, edo Australia ipatu duzunez, kainabera moztea. Eta justu, guk ezagutze genuen, lagun baten bidez, legorretako tipo bat, Australiara juntzena, azukrekaina moztea da, zan oso lan gogorra, mekanizatu baino lehen eskuz lan aitezuena, eta gero, han ezagutu genuen Javier Iriondo, legorretako bat, eta oain justu hemen dago Javier Iriondo niloa bat zuzeala, ezta? Jakin, hemendikan jende bat juntzalaria, etzan jun Australia iriosaba, etzan jun de viaje novios, ni nada. Anai bat zeukanan, eta esan zion etorri hemen lana dago. 3 anai juntzian. Legorretako basarri batetik. Zema senidezian?
15. Haiek etzian joan, alquilamos autokaravana o vamos en bici? No. Area, 3 hilabete itxasoan. Area juntzianean, etxekoek, igual etxean etzekiten irakurtzen, baina etxekoek jakina arte iritsi zirela pasako zian. 3 hilabete barku, gehi, kartak beste hainbeste, barkuz balimazetorren, 6 hilabete. Zuek imaginatu zegoen, alaba Erasmusa gute zaizuela semea, jode, ez dakizula ezer. Hilabete baten. Batutan gertatzen da. Gertatzen da, bai. Imaginatu, ze suposatzen duen horrek, ez? Eta oso bizimoduko horra izan zuten, ez? Idatzizun Douglasek Azukar Amargo liburu bat, etorkinei buruzkoa, eta gero mekanizatu zen ura, eta haien historiak entzuten genituen Inganen eta hango beraiek egondako lekutan, indako frontoi txiki bat, eta, histori asko sortu dira olako viajetan. Eta beti nik pentsatzen dut gugea, jungarena nahi dugulako, eske gu, bengo bizikleta viaje gogorrena ere, noruegoana edo zeinena da, gu nahi dugulako. Eta hemen, ziklismo zaleak gera, oso ziklista zaleak gera, eta igandetan taldean ateratzen direnei deitzen dugu zikloturista. Bestia zikloturista, ez dira horiek erremitak ikusten da inumiatzen, horiek dira ziklodeportista, behiratzen dituztenak mediak, aldapak eta hola. Izan litezke zikloturista gu izan gintezken, o ziklobiajeroz izan ge Andaluzien. Izan gaitezke ziklo peregrino, Santiago bidea egiten ari dana. Edo guan ziklo penitente o zer. Ziklista. Baina hor ere adjetiboa jartzerakoan, jartzen baituzu zikloturista, eta zer dan, ziklobiajero, eta oso ondo ere zer dan, da ziklo. Ziklista frustrau ere, bai, asko, asko. Bueno, galdetu zer gehiago, galdetu nego ez, Ez dugu hitz egin osasunari buruz, ez? Osasuna ere, bada viajatzeako ekipajea bera baino importanteagoa osasuna. Bueno, nik esan dezue, zuek etzaztela inor esateko besteai nola bidaiatu behar duten, eta agian ez eta zuen buruari esateko turistak etzeratela, eta bidaidariak zeratela, bueno, hori normalean ikusten oso orokortua dugula guztiok, baina nik ikusten dutela da, azken boladan, bueno, nik esango dizuet zeinek nire refleksioa turista bezala, bai, nire buruare bidaidari bezala, baina azkenean esan dugu, ni ere turista naiz, baina egondamen artista bat orain asko gustatzen zaidana, eta bueno, ez bakarrik artista bezala, baizik eta esaten dituen gauzak asko inspiratzen ari nautela, eta da Rodrigo Cuevas artista, musikaria, eta esan zuen, bueno, hain 50 urte bete ditut, eta beste gauzen artean, gauza oso interesgarriak esaten ditula, esan zuen, bueno, iruditzen zait, gaur egunean sexua eta turismoa, turista izatea eta turismoa egitea gainbaloratua daudela, ezta? Eta esan nuen, ostras, bai, agien 50 urte bete ditut, esan dut, zegia, odo nigan behintzat, eta gero erreflexio bat zuen atzean, eta oso interesgarria. Bai ikusten dudana, eta honetara duzue Fitoren reflexio hori, iruditzen zaidala orain, hainbat pertsonek eta gero eta gehiago, ari direla pixkatere armariotik ateratzen, eta nolabait esaten, bueno, bagian, jada ez dira hainbeste asetzen modu bateak bidaiatzeak, eta nik uste frenoa bota dutela, edo bota dugula, hori jada, eta hori igual orain partekatzen ari garala gehiago. Partekatze hori, ez da? Ez bakarrikan lagun artean, baizik eta, bueno, gai bezala ere ikusten dut jende asko hori esan ez, bueno, eske, ja ez da gauza bat, zuk esan duzuna, handerzera gina egiten ari geran eta horrek ea frenoa dun, baizik eta enau asetzen, jada. Piskat, hori. Ez da hain asegarria niretzako joatea, ez dakit nora, hainbeste, ez da ez dakit. Eta nik uste hori ikusten dudala, bastante, nire ingurunean, eta hori zehatzen, eta niregan ere badagoela refleksio hori, ez da. Bueno, ez nau ja hainbeste liluratzen, hainbeste kanporateratzea, noski edozein modutara ere ez, baina, bueno, eta hori ikusten dute jende askoran, eta Fitoren ez dut irakurri liburua, elkarrizketa bai, eta bai iruditzen zaidala refleksio personal bat, agian jende askok
bai, zenbait gauzetan partekatu eta identifikatu gait. Bai, identifikatu gait. Nik uste dut azkenan bizitzeko modua dela orokorrean, ez? Esperientziak nola konsumitzen ditugu, orain konsumitzen ditugu esperientziak eta egia da, batetik gizarte bezala izan dugu eboluzio bat. Claro, zakit, nire orain dela 50 urte, hemengo jendeak izango zuen aukera bidaiatzen hasteko, de repente merketu zen, abioiak merketu ziren, gizarte oparago batean, hasi ginen bidaiatzen pila bat, eta, bueno, igual momentu batean gizarte horrek berak ere ikusten du, bueno, ja pixka nekatzen ari gara. Eta gero, nik uste gauza personal batera izan daitekela zure bizitzan zehar. Osea, igual ez duzu gogo berdina izango 20 urteekin edo 50ekin. Baina nik behin eta berriz esan dut tarte honetan, nik uste dut landu behar dugula bidaia. Osea, ez bakarrik hori ezain esperientzia utxala izatea Fritoren hitzak erabiltzagatik, ez? Eta igual jende askok hori nahi du bizi esperientzia bat, ez daukana zergatik izan behar kilometrotan neurtzen dena, ez? Ez bakarrik fotoa, ez bakarrik bizita, bueno, ikasten ari gera, esperientzia murritze txikiagoetan ere, zuku handia dagoela. Eta bai, nik sumatzen, eta hemen gaudea debate horiek egiten, autokritika horiek egiten, zalantzan jartzen, modula saian, inori estigmak bota gabe, baina bueno, zer da nahi duguna, benetan hain interesgarria da fotoak eta monumentuak tatxatu, herrialdeak tatxatu, ez dakizen bat herrialdetan egon nahi zen, pues igual ez da importantea hori, ez? Bueno, norbera. Uste, esan dezun hortan arrazoi duzu, gain baloratuak daudela gauza batzuk, eta bigarren hori bidaiatzea bai. Eta bestea ez, seksua ez. Beste tertulia bat akustiko dugu, baina bai dagoela gain baloratuta. Osea, gainera nik uste, galdera egiteko moduan, ez? Opor garaia danean, zuk ez duzu galdetzen. Zer egin duzu? Zer egin duzu? Zemuz oporrak ez? Nune ontzea oporretan. Suposatzen dalako oporretan beste leku batea juteko aprobetxatu dezula, ez? Eta gero, leku askotan egondakoak ematen du olako bagaje kultural moduko bat. Baina, izango nintzake, suposatzen zaio bagaje kultural, kezka, ez daki kompromiso, giza kompromiso, dena delako niri tokatu zait, nik aukeratu dut ere viajatzea, hola ondamendia gertatu diren lekuetara, ez naiz ni ondamendi batetik iesi jo naizena, bizik, gerturatu izan naizena, Valentziako dana edo Belgradora edo Bosniara bere garaian, jakiteko zer den ies egitea, zer den leku batetik junai eta beste inora ezin iristea, hori oso gogorra da, eta gu ari geha hemen definitzen mugitzen gareron artean ea zeizen jarri gure buruari. Niri bi gauza, ez dakit, bazeote lehen Trotamundos, Guia del Trotamundos, izen hori polita zan Trotamundos, polita izan, bueno, gustatzen zidan. Bate gustatzen zidan, ez zitzaidan azan Ciudadano del Mundo, asko ibilizin jalako. Tu zeras un ciudadano del mundo, eta zidan, mira, pues yo soy de Tolosa, nire aita hemengoa eta nire amangoa, eta nik, mira, 8 apellidos vascos, eta por suerte, hemengoa naiz, hemen bizi naiz, ez dut emigratu beharrik izan. Eta Ciudadano del Mundo, niretzat, ez da leku guzitakoa dan bat, baizik eta inongoa ez da norbait. Eta hori bai dela tristea, zure erroa, zure familia, zure sorterria, dena delakoa, bueno, ulertzen dut esentitzea, ez? Baina gu bezalako bat esaten, munduei buelta biziketa zeman dizulako, tu es un ciudadano del mundo, tu es un caprichoso que pasa frío porque quiere, pasa hambre porque le da la gana, pasa miedo y lo cuenta, Zuk ez duzu esango, baina zu joan zinenean Bosniara edo Valentziara laguntzera joan zinen, Josu, hori ere, beste ematen du turismo egitera joan zinela, eta ez zinen joan... Ez, joan ginean, bueno, Antxoneran zan, Bosniako gerra Balkanetan joan ginenean, eta Belgrado ere bai, eta dana gertatuanean biziketatzuk ematea eta joan geha, eta odon, bueno, pentsatzea gure batetik bestea muitzeko gaitasun ekonomiko, fisiko, Bera, orain dela urte batzuk, Miguel Sánchez Ostizek elkarrizketa batean esan zuen, berak bidaia liburuak idatzi zituen asko, eta boom bat egon zen orain dela 30 urte bidai liburu klasikoena, eta berak idatzi zituen Bolivian eta Txilen eta leku askotan. Eta berak elkarrizketa batean esaten zuen, benetako balioa daukan bidai literatura iritsiko da, etorkinak hasten direnean euren historia kontatzen. Orain dela 20 urte esan zuen, oraindik iristen hasten ari zirenean ona, ez? Eta nik orain minanekin egon den fenomenoaren inguruan pentsatuta, beti gogoratzen naiz Sánchez Ostizen hitz horiekin. Ez da hain abentura importanterik edo viaje importanterik hori baino. Eta orain ari dira
bueno, horrelako egoera larrietan etorri direnak hasi dira kontatzen euren esperientzia. Zailtasun pila bat dauzkate hori kontatzeko, hizkuntzarena, gaitasunarena, ikasketena, ze leku daukaten gizartean, baina historia batzuk ateratzen ari dira. Eta Miñanen fenomenoa da, pues, Sánchez Osteizik esaten zuna. Eta Miñanen ondoan, Himalaiako espedizioak asko gustatzen zaizkigu, eta abenturak eta viajeak asko gustatzen zaizkigu, baina Josuk diona, bere neurrian, ez? Ja, da, bueno, joko bat, guk jolastu egiten dugu, ez? Eta besteek bizitza arriskuan jartzen dute, ez daukatelako beste erremediorik orduan. Bueno, hori ere dimensioan jartzea importantea da. Bota beste galdera bat. Bai, Iriondo, bai. Bai, nahi dizuen galdetu, oraingo generazioak, adibidez, 18, 25, 30 urteko gazteak, zuek egin dezuten turismo klasea egiten duten, nola ikusten dezuten. Anekdota txiki bat daukat, bizikletai buruz, zikloturismoei buruz, orain dela 2 aste, gugea talde bat, bizikletan ateratzea gana elkartze gazte burutan, 50 urte ingurukoak, eta 25 urteko gazte bat gerturatu zaigu eta taldean hartu dugu. Eta, bueno, ostiraletan jartzen dugu ruta, eta galdetzen du, zema kilometro dira, osan beste, bale, jungo naiz. Atea ginen, eta junginan Zegamara. Eta Zegama, hotza urte iotzen hasi ginen, eta bere galdera izan zen, Gipuzkoa zen. Ez duen ezagutzen, eta Donostikoa da mutila. Eta, karo, ni behakin nizketan daula, egon da Nueva Yorken, Tokion, tal, eta, karo, bizikletan zuazenean, leheno esan dezuten bezala, batzutan gelditu behar dezu eta galdetu behar dezu. Guri gabe gelditzezea, eta iturrian undagon, galdetu behar dezu, ez? Zegaman, hasi ginen galdezka, eta behak ez zion ulertu Zegamako gizon bati euskeraz hasi zanean hitziten. Eta mutil hori 25 urtekoa euskalduna da, Donostikoa da. Eta orduan, mutil hori 25 urtekoa gurekin atatzen danean, zikloturismoa egiten du. Eta doain gaina, eta gaina jakin. Geografia asko ikan. Subentzio bati bale mango. Hotza urte hio genuen, sakanara igo ginen, eta esan genio, mendikate hau hori da, bera San Miguel hor dago ezkerreta, eta ez zuen ezagutzen. Geografia asko ikasten da bizikletarekin, guk ere, Josema, Raúl, gaztetan. Eta horregatik galdetu izuet, oraingo generazioak ez dakit zuen, batez ere, zu Josuan 77 urte eukita, bidaiatzeko era hori, abentura hori, generazioetan, ez dakit nola ikusten dezun. Bueno, gaur hemen zaudeten hon artean, 25 berakoik ez dago noski, igual seme-ala bat eukiko ezue, atzo ginen intxaurrondoko bidaiari astean, han ere zegoen, Tolosan Amalur jardunaldeak antolatzen ditugu, publiko gehiena da, 50 gora, hori bai fidela, oso fidela, baino gazterik ez dago. Tolosaldean galdetzen detenean gehienak entrenamentutan daude. Ez dakit, futbola, saskibaloia, igerik eta entrenamentutan daude. Ez dakit gero ze izatera iritsiko dian, baino ez daude. Badauzkate beste informazio bide batzuk, garbi. Zuk esaten duzun hori kezkatzekoa da. Osea, Googleen mendielkartea edo zikloturismo adalata bate batzekin, Hernani, Goizueta, Basakabi, bere inguruko geografia bat bazeukan. Edo gu eskursioa, Uizi Belate, igaratze ez dakizetal. Gaur egungo bat posible da, ikasketa bidaian egotea Pragan eta Muniken, gurasoekin, aste santutan junda zea bat aurora borealak ikustea Robani Emira, eta Erasmusekin ez dakin ora, ostras. Eta gero ja pixkatu gehi urte dituenean, asteburu baten despedida daukate Pragan, zeren areako abiebiletea balio du 35 euro jun etorrikoa, Madridea kontinentalean, garaibateko kontinentalean jute baino merkeago. Dan hankaz gora jarri da. Hori txarra da? Niri asteburu bateako Praga jutea, gero beti esan nuke, abioiak hartzeak ze suposatzen duta da, zenbat denborako. Zuk 3 eguneako abioi bat hartzen baezu, baina hor ere ezin dugu guk egin. Manchesteren kontrako partidua zen juntzean Donostitik, 5.000 lagun,
50 minutuko partidu bat ikustea, que desastre. Bakoitzak justifikatuko genituzke, batek liburu azoka Frankfurten, besteak Realan partidua, besteak Turreko kontrarreloja, besteak bakoitzak gurea justifikatu. Hortan oso abila baigea, gureraino, badaude galdera inkomodoak, ez? Hemen zu ze konsideratzen, klase media edo burges, da, ez, burges inor, ez? Oso ondo bizidianak ere ez, hori da, ni baino beto xo bizidianak, ez? Eta hor azaltzen daia, mea culpa, norberak atzamarra bere begian sartzen hasten danean, hori deserosoa da, ez? Baina nik, ez dakit ondo edo gaizki da hon, gazte bat, ez dakit. Ez, baina zanet, Azte urun Praga jute adibidez. bai, ni ez naiz bat ere pesimista horrekin, uste dut gure garaian ere proportzioak antzekoak izango zirela, bizikletan ibiltzen gineno, karreretan ikasten genuen mendaro nuntzeo, baina gure gelakoek ere zuten jakingo, segurazki saskibaloian aritzen baziren, igual partida bat zeukaten bai. Eta egia da, gazteak egongo dira, beste, igual gu ez gehanteatzen nun dabiltzan. Eta bakoitzak ezagutzen dugu, bueno, errealitatearen zatitxo bat, eta nik ezagutu ditut, kriston gazteak, nik ezagutzen ditut, kazetaritza ikasleak adibidez. Nik gazteekin ez dakat harreman askorik, baina nik azken aldean ezagutu ditut, 20 gutxi urteko gazteak, kriston ekimena, iniziatiba, energia daukatenak, gogoa, kuriosidadea, nik kazetaritza ikasleak idazten dutenak, galdetzen dizkiate gauza, idazten diatezakin nondik, noski badaudela, egongo da denetatik lehen bezala. Aldatu da asko medioa, eta guk igual ez dugu ulertzen. Gure formatoak igual, gure garaian ez dakigu, gu igual bai joaten ginen hitzaldietara, baina orduan ez zegoen beste aukera gaur bezala, beste kompetentzian egoteko, ez? Orduan ni ez naiz pesimista, nik uste jakin minori nik ikusten dut, nik azken aldian, nik harreman gutxi daukat gazte eta umeekin, baina azken aldian 3-4 aldiz flipatu dut lagunen seme-alaba batzuekin ze irakurle obsesiboak diren adibidez. Eta irakurleak eta kuriositatearekin eta abenturak eta geografia eta pelikulak eta, ostia, hau badaukate gogoa eta mugitzek, orduan, denetatik egongo da. Nik ez nuke diskurso katastrofista bat egingo, beti daude pantailakin. Bueno, pues igual pantailan bitartez iritsiko dira beste leku batzuetara, ez? Nik argitze aldera, ez? Kao, zuke kazetaritzan dituzun ikasle horiek, hori dira, claro, hoy día ander txiki batzuk bere klasetara joaten direnak. Eta lagunen seme-alabak irakurzaletasuna daukatenak anderren ganatzen da. Ez. Baina, esan nahi dut, hor sesgo bat badagoela. Hori esan nahi dut, sesgoa dauzkagula. Eta orduan ezin dugu izan katastrofistak, gazte batek ez dakilako zegama Gipuzkoan dagoen ala ez. Gure garaian ere, nik, ez dakit, gure garaian galdera egin izan bagenu gure gelan, pues ez dakit, gaurko datuarekiko oso desberdina izango zen, ez dakit, Ni urtero saiatzen naiz juten, Tolosan 3 ikastetxe daude, bata da ikastola, bestea da konzertatua eta bestea da publikoa, eta dokumental bat lantzen dugu nire didaktiko batekin, da urtero 250 gazte adin berekoak bisitatzen ditugu, edo juten ga beraien ikastetxe. Eta hori niretzat oso termometro importantea da, oso baliozkoa, jakiteko zer dan ikastola bat, zer dan konzertatu bat, Tolosan adibidez, eta bueno, batzuk, asteburua pasa dute Jakan, elurretan, da beste ikastetxe baten ez daki Jaka badagoenik ere, etorkina dalako. Todon, saiatzen naiz ikusten beraien realidadea oso zaila da, baina beraiekin hitz egiten duzunean da, galdetzen duzunean da. Todon, hori ikusita, iruditzen zait, beste kezka batzu dituztela, igual dakizkite berein futbol ekipoko alineazio guztia dakite, lesionatua daudenak, ez da aia dia, esango nuke, esaten del monton baztertzeko, baizik dala, sesgoi gabeko, aleatorioa direla ikasle horiekan, ez dira, mendi elkartean, udara mendi eskursia egingo dugunekin, bilera bat, odon ja, selekzioa egin dezu, zaletasuna baina ez da egin. Hori da niri iruditzen zaitena, nik ez daukat seme-alabarik, eta ez daukat diskutitua geniozu, Raul, ustez badazkatzen. Ez, bale. Zu gaztekin egiten duzu lan, bai. Hoi da. Gauza da, niri gaztetan agian ez hitzaidan interesatzen, baina landu behar da. Nik prestatzen dut institutoko ikasbidaia. Beraz, esaten baldin batzu, begira, antolatuko dugu hau, ikusiko dugu hau, ez dakit museo honetara jongo gea, eta haiek, eskertzen dute. Hori bai, beste ez baldin badago antolatuta edo gidatua, inertziaz
jarraitzen dute, ¿a dónde? A Salou. Ya me mandarás una foto de la catedral. Hori, landu behar da, baina ni ez naiz bat ere pesimista. Noa juten zeate, Gaur? Urtero antolatzen ditugu ikasbidai ezberdinak. Jungea Parisa, jungea Londresea, eta urten Pragara. Eta, ni flipatuta geratu nintzen British Museum, National Gallery. Nik esan nun, nik, badaukat kuadron zerrenda bat, azalduko ditut 10, eta jarraitu nahi duena, nerekin jarraitu. Jarraitu zuten, beraz, hostia, pues... Ze ikastetxekoa dira? Ze ikastetxe? Irungo Pio Barojakoa. Eta beste batzutan bai, Uzan Dizagan edo beste instituto batzutan bai. Nik ere noski ez duen generalizatu nahi, ikasle konprometitu, enrollatuak bazaudete, nik asko ikusten ditu gehienak Salouko konsumoa egiten dutenak, ez? Pentsatzen dut hor badaola elementu klabe bat, ikasgela bat mugitu ezakena, destinoz, okezka, zaletasuna, bateko goa, ez da. Da etxean ere semeak eta oso irakurleak dituzu, ez da? Bai, eta labak eskertzen ditu, olako bidaiak. Eta benetan, distantzia, ezke batzutan, distantzia ez da importanteena, da jarrera, nik ez dakitzen bat Donostiar ezagutzen ditun el cementerio los ingleses. Izan zaitezke turista ere bai zure iria. Beste galderarik edo badezu edo, ez dakit denbora ere zen badaukago, baina moztu egin behar da, bale? Jose, mazuk azken galdera. Unibertsitatera jo nintzanean, klaseko etorri ziren Gipuzkoako herri ezberdinetako ikaskideak. Eta Donostiarra ginean, 8 bat. 35-etik 8 bat. Eta goratzen den hola neska bat, lehenengo unibertsitateko jaian, ni banekien Asteasukoa zala. Eta esan nion, Asteasu, Andazarrate eta Alkizartean dagoen herria. Ilusioa egiten ziola, eta pentsatzen zulako Donostiarrok ez genulako Asteasu ezagutuko. Tolosa bai eta Andoain, baina Asteasu ez da, hori. Ni gatu naiz bi... Ligatu zen nun, neska horrekin? Ligatu naiz bi ezaugarri ekin. Da reflexio tontotxo bat agian, baina eta biek aplikatzen zutena gainera. Eta kontatu dituzuen historioak bizitzeko behar diala interesa eta denbora. Interesa eta denbora. Guadalki ikusten Ander eta zu kontatu ezuna tauromakiari buruz, ez? Mastrantzan hor geratu eta ikusi eta egon interesarekin. Denbora gehi interesa. Eta diru pixkat. Osasuna aipatu ez. Osasuna, bai. Zu diru gutxekin muitzeza, osasuna nahikoa. Hori uste dut, baina ez da seguru. Eta diruarena egia danik bidajetan oso gutxi gastatzen dut, lotako lekuak ordaintzen. Eozen lekutan lo egin dezaket, eta lotako gastatuko nuken diruarekin eguna pasatzen dudalako. Jaten, museoko sagerako ordaintzen, ohituta nago, austero izaten, eta hori abantaria badatako izan, jekitzen aizenean lurretik, ez dakat bizkarreko minik. Eta igual lo egin dut. Eta etxean, lehen oean, goatzen naiz, buruan zoi pasako zaizue, bakizulako insomnioa zer den, oe biskolastiko batean, burua bueltaka balimakazu ez dezu lorik egiten. Nik aukeran, loite aukeratzen dut, eta pagatu gabeko loa baldin bada, hori da eguna pasatzeko. Eta hain urduria izan da, interesa mantentzeko ere, frenatu behar dezu batzutan zure burua, edo... Bai, oso zaila da, bakarri zoazenean, bentaja batzu baitu handarek esan du, zure denbora antolatzen duzu, noiz jan, nungatu, beste batekin ezingo zenuke hori egin, eta bai, batzutan norbera burua pixka frenatu da, bai, bako ansiedade puntu bat ematen baizu, ez? Ni argi itzaldi honek ez nago harrapatu, ascensore baten, eskerrak, beste inunez, eskerrak, baina,
larrialdi batean ansiedadea zertan probatzea, gauza... Horra da. Bueno. Eskerrik asko pazientziagatik. Eskerrik asko. Zondo. Ahí ba. Postala naiz. Joder, ez da Rumaniakoa. Bai, Rumaniakoa.